Murrategi danok dakiu zelan ahaztutako auzo bat dela, auzo oso historikua, oso naturala, baina bere aldian dago udalan aldetikan ziro lagata. Urbanistikamente berbaina, bale? Orduan, 2023an Europatik Madrilen gertautako akordio batera lortu zen diru kantitate bat auzo honi zer bat emoteko, rehabilitazio bat eta pixkat txukuntzeko diru bat. 3 milioi euroko diru laguntza bat. Hori izan zen 2023ko urte horretan. Ari planarekin lotutako diru laguntza bat. Guretako albiste zoragarri bat izan zen, eta horri biligara buru belarri enteratzen agia diru horrekin noiz hasiko dian, hasiko garan martxan, gure barrizua. 2020 zen ari plan honek jartzen zeban epea, proiektua martxan hasteko. 2025 barkatu. 2025 joan zen, eta 2026an erdira sartuta gare, eta pasadan hasteko udal plenuan aurkeztu ginean betarren ordezkari batzuk, 4 auzokide, duda horrekin. Alkatiari zuzenean galdetzeko ia nun dagozen horrek 3 milioi. Ez genduan erantzunik jaso, azaldu gentzaun gure igointasuna, gure gauzela azarre, eta nahi genduala lehen bilera bat zuzenean presenzialmente alkatiakin, Jon Iraolakin. Eskatu gentzaun eguna eta fetxa eta ordu bat ipintzia, eta horren esperantzakin gaude oingo egunetan. Konfiantzia daukau hori gertauko dela, eta espalitzake hori gertauko, ikusi biako genduan ze beste ekimenekin martxan hasi, baina momentuan pentsatzen du gertauko dela hori.